José Luis Rebordi, no sé qué, berak esan zian, bueno, bildu ziala eta adostasun handia zehola neri emateko, eta bueno, hasiera dola, pixkat, bildur pixkat, otzikara mouko bat, zer, bueno, ze, hau, zer da, hau jaso, eta etxea jumarko, eta erretiratu inbarko, eta zer da, ja, sartu nahi zen sensazioa, eta, bueno, baina hori pasata, erbiziko impresioa pasata oso gustora eta oso pozgarria da, beraz, jaso eta eskerrak eman, eta ez da beste. Ja, Molixa, paleta nengo du. Txispazo! Ena sekulo dituko biolore putan egin, eh? Txalizu su mobili hori bingoz! Historia honen errudun asko daude. Azteko nire inguruko jendea urte hauetan aguantatu nahuena, familiari buruz ari naiz, familia zoragarria daukat. Eta gero profesionalki zuzendari guztiak, ni nirekin lan egin izan dute zuzendari guztiak. Zuzendari batek ez baizu deitzen etzea zer, aktore bat etxian ez da norbait aukeratu behar zaitu, eta zuk egin behar zu, eta hor duen aztetzea zure aukera, zure talentua erakusteko. Beraz, zuzendari, lan eman diaten zuzendari guztiak, gauza txiki, gauza hondik, hori dira nire ibibidea zera josi dutenak. Zeri hau behira? Les estamos dando pal pelo a los facciosos en Guadalajara. Nik uste nire asinitzanetik nahiko jarraian, gaian nengo ni patxaratxua izan naiz, ez detola, ez da usira daundirik eta nahiko, bueno, ez detuki etenaldi batzuk izan ditut denak bezala, baina ez osu handiak eta enaiz larritu ez dut pentsatu asinitzan ezkeroztik ez dut, ez zain buruti pasete gogoratzen momentan utzik ofizioa usteko tentaziorik ez dut izan, arrune lasai izan naiz eta gauza kontuatea zaizkit, otorri zaizkit, eta bat abeste natzetik, eta berezik ize, badira nire kurrikulunean badira, piskari letra larriz, nik denak eskertzen ditu eta lan guztiak dira, denetan ikasten da, eta denetan dena dira importanteak, baina, badira, ez dakit, haupa etxe beste izan zen, ez bakarri niretzat, jende asko niretzat olako mugarri bat, eta niretzat ere baitza esanik ez, eta gero, kanpora begira, ez esanik ez, Amur pelikula hortan parte hartu izana, Oskar bat jaso zuen, eta kanen jendorekin egon izana, eta bueno, badu berezia dira, eta beste zuen dari entzutetxu bat zuen dari lan egiteko okera izan dut, hemen ikanpore bai, eta bueno, baina ez dakit, denek nik hartzen ditutena maila berean, dira jendea, ni aukeratu nautenak, beste asko aukeratzeko aukeratzen zaketen momentuan, beraz beti eskerrak. Tú nunca haces trabajos sucios, ¿eh? Esta tierra es la que te da de comer. Y no el agarrado de tu padre. ¿Y duros? Es todo lo que he podido rascar. Bueno, bai, nik, eta logikoa da, nik ez dut apenas protagonistarik egin. Nire itxuratik, eta normala da, nik sekundarioa asko egin ditu, oso politak, txikiak ere bai asko. Eta hori zantzen nire lehenbiziko protagonista zineman. Orduan, horretik ere bizkate da berezia. Asko daude nire bilbidean garrantzitsuak izan direnak eta ederrak. Gainera gauza batek besteak hartzen du, batzutan gauza txiki batek, ustez txikia denak ekartzen dizu beste gauza potolo bat. Eta hori zure ibilbidean da eragin handia dauka, nahiz eta momentuan gauza txikia izan. Beraz, asko dira eskertu garreko eta guain azken urteetan oso bolada honean
sartuta nago, gonabil, eta azkenekoak goreina eta ondila, eta orduan oso bolada ona dara matz. Noiz ezagutu zenuen, Jose Ramon? Paduran, ona bizitera etorren zanean. Saharatik etorre ginen, 6 urte edo nipunean. Bueno, Koldo zuzendari berezia, denok ea bereziak, baina Koldo ere bai. Eta bere unibertsioa oso berezia da, eta oso originala da, eta ez dakizu zondo, oso goza, zein izango da, urrengo Koldoren ez da, ola, bide bakar bat segitzen duen horietako bat. Orduan, eta hau ere, izango da, nik ustet nahi oso aderra irutzait, horreina oso aderra. Espero de jendeari gauza bera iruditzea, eta da hori unibertso oso berezia, Koldorena, eta oso ondo konpondu geha. Pelikula dan bezala, hitz gutxikin, baino elkar ondo konektatuz, eta, bueno, espero de jendeari asko gustatzea. Nahi hau nuke libre ongo banitz, ba, pixa goze gehiago gozatzeko, eta pixa debili, eta, bueno, aurkezpen eta jun, ez dakit nire gauzen pase aurkezpenetara ere joateik izango dudan, agurretxe beste egiten nahi galako, eta hori oso rodaje exigentea da, nik hanen barra daukat illa demora guztian, eta orduan ez da egin, hiliko nahiz pixkat korrika eta presak alde bestea, baina bueno, saietuko nahiz gozatzen momentu guztietan. Bueno, oso ondo dihoa, oso giro ona dago, bueno, intensoa, lan giro intensoa, baina oso atsegina, eta dauka bere beste komponente, ze hori, familia berriz elkartze horrek ematen duen daukan puntua, hori, gabonetan nola elkartzen dian, familia bat ez da ginen bizira, Australian beste bat ez da ginen, eta elkartzen dian gabonetan, eta horre daukan puntu goxo hori, elkartze hori, eta hori ere badu. Politaz, aktoreak, orduko aktore guztik gaude, beste inkorporazio batzuk oso lujuzkoak, lujuzko kameo dauzkagu, Euskal Herriko aktorerik onenak gauza txikiak egiten, orduan da izugarrizko lujua. Eta teknikariak ere gara hartakoak, eta badu giro, festa giro eta familie giro berezi hori. Eta oso, eta ondo dihoa. Nola heldu nahiteke errementeriara? Diagoa, homenda. Mutatu zanu! Lotxagorri txik inferroa. Saria emango diaten egun hortan izango naiz, pixkat belaunaldi edo belaunaldi baten ordezkari gisa egongo naiz gu nirekin antzerkian hasi ginen belaunaldi hori, oraindik ere asko lanean eta punta-puntan dabiltzanak, ba, ni horien ordezkari sentituko naiz momentu hortan, ni bezala beste batzuk egon litezkean, hori sari jasotzen, pixka pioneroak izan ginen, pixka antzerki gintza eta zinemare zinean egiten pixka bat profesional moduan, beraz ni sentitzen naiz belaunaldi horren ordezkari. Ez dut beste batzuk egon litezkean ere lekuan, eta ez dut izenik esan nahi, ze batzuk ez usteagatik, zera baino, denon buruan eta denok ezagutzen dugun nirekin askotan lan egin duen jendea, horietako edo norre hon liteke ni nagoen lekuan, bera nire tokatu zait eta nire jasoko edo baino pixka bat denen izenian ere bai. Bitako bat gukin etorrikoa, aukeratu zuk zein izangoan. Zatik erabaki zen duen ni izatea. Nik eniera aukeratu. Karlistak etorri eta zarrena eman zioten. Ez dakit, saria eta gero ez dakit erretiratzea tokatzen zaidan, orduan nik ez den nahi, nik oendik, baina azken boladan lan asko egiten nahi naiz, eta nik ustetu hain ondo etoriko zaidala, nahi nuke bintzat pixka bat urte amaitu arte bintzat pixka bat pistoia geistea, eta guztu hartuko nuke olako bolada bat gabonak arte, ba, aldala gauza gutxikin eta badia gauza batzuko, baina nahi nuke pixkate gelditu eta datu nortia berriz fuerte hasi.